Postroak dituzu, niri aurpegira begiratzeko. Niri koste egiten zema, zuri begiratzea. Nazka ematen diazu, nazka. Baina poza handi badaukat. Zu hemen ikustea. Zulo honetan ustelduko zara, kabroia. Ez zita gainera. Zuk hiltzen nuen nire ama. Berare kaso egin berrion. Zuk ez zen sekula maitatu. Ta nire ez. Guain ikusten dut ze pertsona klase zaren. Hiltzailezekin bat horixe, besterik ez. Baina berandu da. Nire ama hilda dago, hilda. Aitor, asko sentitzen dut gertatutakoa. Baina ni hemen daukazu. Zure aita naiz. Zu ez zara ezer niretzako, ezer! Kerren opadizu. Ez nahi zu hiltzea, ez? Hori oparia litzateke zuretzat. Sufritzea nahi dut. Hemen usteltzea. Hilda bezala bizitzea.